Bai. Eskerrik asko etortzeagatik. Dakizuen moduan, euskara da gaztelaniarekin batera Euskadin dauden bi hizkuntz ofizialetako bat. Eta hiritarrek bata zein bestea erabiltzeko eskubidea dute. Ofizialak dira biak bai, baina gaztelania soilik dauka erabateko babesa. Gaztelania edonon erabiltzeko aukera dugun bitartean, euskararen erabilera mugatuta dago, eta horregatik behar ditu erabilera normalizatzeko planak. Hala, joan den ostiralean, Irungo Udalbatzak Aroa Irungo Euskararen Plan Estrategikoa 2026-2029 epealdirako onartu zuen gehiengo zabalez. Plan horrek datozen 4 urtetarako gidatuko du udalaren jarduna euskararen normalizazioaren alde. Eta hiritarrek bizitzeko, hezteko eta gozatzeko dugun denboran eta hizkuntza ohituretan eragitea du helburu. Hala, euskara zerbitzutik kirolean, aisialdian, transmisioan, hezkuntzan edo kulturan euskara sustatu nahian ari gara, helburu horri helduta. Irunen, euskarak ere badu 2023an onartutako ordenantza, eta hala dio 3. artikulak. Euskara eta gaztelania ofizialak badira ere, hainbat eta hainbat urtetan euskara jaso duen zokoratze prozesuen ondorioz, berdintasun sozialetik urrun daude. Hortaz, bi hizkuntz ofizialen berdintasun soziala lortzeko xedez, Irungo Udalak lehentasunezko tratamendu berezitua emango dio euskarari. Egiten dugu. Edozein kasutan, hilabetetan zehar, hainbat eta hainbat eragileekin batera, landu eta adostu dugun plana da. Ez da erreza izan, planistea, ze denok behar lan asko egin behar izan dugu, eta ahalegin berezia egin behar izan dugu Aroa plana itxial izateko. Aroa planak hainbat ardatz hartzen ditu kontutan, alde batik ordenantza, bestetik jarrera eta motivazioak, bestetik ezagutza eta gaitasuna, eta erabilera eta berrikuntza. Hori ez gain, kudeatzerako orduan bi ardatz hartzen ditu, ikerketa eta sistematizazioa eta komunikazioa eta edapena. Neurriei dagokienez, baditu besteak beste, Euskaralku Batzordearen berrantolaketa, aisialdian eta kirolean euskara sustatzea edo zinema euskaraz guztiontzat. Programa bakoitzak bere arduraduna du, lehentasun maila eta hartzaileak ere zehazten ditu. Baina hori guztia hobeto azalduko du Loina Zazurmendik, Ziadekoko teknikaria, eta baita ere Davidek ere azalduko du Udaleko teknikaria. Alde batetik, hori, Aroa 2026-2029 ekintza plana edo diseinatzeko azteko 2018-2022 epealdiko euskara sustatzeko ekintza plana ebaluatu egintzan. Alde batetik, pixa bat, eta baita ere kontutan hartu ziren aldatu indiran egoera soziolinguistikoak eta horren inguruko datuak. Diagnostiko bat egintzan, diagnostiko kuantitatibo eta kualitatiboa, hor aritu ziren hainbat lagun, hainbat iritzi jaso zituzten, Ziadeko gure lankideen eskutik eta baita ere iritzi talde batzuk edo focus group edo deitzen dienak osatu ziren, eta horrela ahalegin berezia egin genuen proposatzen ziren ekintzak eta programak Irunen hiriaren egungo testuinguruari erantzuteko, bai. Gainera, momentu batean iritzi zitzaion behar bada osatu egin behar zela eta prozesu parte hartzaile bat abian jarri genuen, hori izan zen 2025ean, prozesu parte hartzaile oso interesgarri izan zen, gure ustez, oso emankorra, eta hiruzpalau saiotan aritu ginen lanean hainbat eragileekin, hemen batzuk badaude, eta orduan, pixa bat horrek nolaiteko emaitza izan du, ez? Zer da Aroa, zergatik handeitzen da Aroa, ez? Plana Eusko Jaurlaritzak berez 2024-2024 epealdirako finkatutako marko estrategiko bada. Eta marko estrategiko orokorraren egiturari erantzuten dio, ez? Guk badugula nolabait nondikan hasi, ebaluazioa, kuantitatibo, kualitatibo, prozesu parte hartzaile zorrotzagoa, eta horretaz gainera marko bat Jaurlaritzak udal guztiei ematen diguna, bai.
Eta guk zer egin dugu, pixka bat aroara nahi estrategiko euskal hiztun aktiboak eta aldunduak dituen komunitatea indartzea du aroak helburu bezala, eta guk ekarri nahi izan dugu hori Irunera, ez? Marko horrek, zazpi ardatz estrategiko ditu, 5 dira ardatz nagusiak, Josuk aipatu ditu, ez dituet berriro errepikatuko, eta nola egokituko dugu, aipatu dut nola, baina aroa marko orokorretik Irungo egoera eta normalizazio beharri hoberen egokitzen zaizkien horronkak hartu ditugu. Lanilduak eta ekimenak. Lanilduak eta ekimenak zenbakitzeko aroa markoaren egitura errespetatu dugu, dena den zehaztasun maila ekintza egindako fitxetan dago, bai? Ekintza, programa, aktibitate. Programa asko lehendik ere bazituen udalak edo bideratzen zituen, ez? Baina valorazio positiboengatik batzuk bere horretan mantendu ditugu, beste batzuetan aldaketa batzuk egin ditugu, eta berri batzuk ere prozesu partartzaile egin eta gero sortu ditugu, ez? Diagnostikoan identifikatutako beharren arabera. Eta zenbait programa berri ere aipatzu dizuetanagatik, ez? Lehentasun mailak ere zehaztu ditugu. 61 plan programa ekimen biltzen ditu gure aroa segundan noliko zen, 61 eta 7 ardatzetan aipatu ditugu nahi. Adekotik bideratutako aholkularitza lanari dagokionez, planaren edukietan jarriko dugu jarraian arreta, eta pixka bat ardatz bakoitzaren helburuak eta ardatz bakoitzan jasotzen diren ekintzak edo aipatuko ditut nagusienak behinipen. Esan bezala, aroaren ardatz berdinak dauzka onartu berri den Irunerako plan estrategikoak, eta lehenengoa gobernantzari dagokiona da. Gobernantza ardatz honen helburu nagusia da euskararen normalizazioa agenda politikoaren erdigunera ekartzea. Eta horretarako kopurutan ez dira asko izan, baina oso garrantzitsuak dian 2 programa edo kokatu ditugu ardatz horretan. Lehenengoa, Irungo Euskara Aholku Batzordearen berregituraketari edo berrantolaketari dagokiona da. Martxan dago Aholku Batzordea, baina proposatu dana da berrantolatzea pixka bat batzorde hori azpi batzordetan. Eta horrela nahi dana da pixka bat bermatu eragile sozialen bai asistentzia eta baita ere partaidetza. Eta bigarren programa gobernantzaren ardatz honetan kokatuta, pixka bat barrura begira eragiteko udal bertako erabilera plana izango litzateke. 7. plangintzaldirako diseinatutako plan bada eta kemen marko metodologikoan oinarrituta dagona. Eta plan honen helburuak ere aldan neurrian udalean bertan, bai lan hizkuntza eta bai zerbitzu hizkuntzan, euskararen erabileran aurrera pausoak ematea. Bigarren ardatza, jarrera eta motivazioei dagokiona da, ardatz honen helburu nagusia hiztunen motivazioetan eta hizkuntza ohituretan eragitea izango litzateke. Aurrez ere aipatu dugu, dokumentuaren lehenengo atalean Irunen euskerak duen egoeraren berri jasotzen da, diagnostiko bat egiten da, eta diagnostiko horretan besteak beste hainbat ahulezi edo hutsune identifikatu dira. Eta konkretuki ardatz honetan kokatu dien programekin ere guztiek bezala diagnostiko horri erantzuteko helburua daukate. Eta hemen aipatuko nituzke adibidez, euskeraz barra. Euskeraz barra-barraren helburua da Irungo merkataritza ostalaritza establezimenduetan euskararen sustapena bideratzea, izan ere ikusi da eremu sozioekonomiko pribatuan naiz eta jendeak euskara jakin, ez dago ohiturarik lehen hitza euskaraz egiteko. Eta horri erantzuteko, pixka bat, programa martxan jarri da, datorren astean egingo ditugu baita ere beste hainbat bisita, eta jakin dezazuen, hori bideratzen ari den programa badala. Eta ardatz honetan kokatzen dira baita ere, euskararen nazioarteko eguna, euskaraldia, familia hola, eta etorri berriei zuzendutako hainbat ekimen. Eta guztiek daukate helburu berdina eta da, nolabait jarrera eta motivazioan eragitea, euskarari dagokionez. Hirugarren ardatz nagusia ezagutza eta gaitasuna. Euskara irakatsi eta ikasteko aukerak indartzea eta gaitasun komunikatiboan eragitea du helburu ardatz honek.
Eta hemen kokatzen dira, Irungo udalak euskara ikaslei bideratutako diru laguntzak. Diru laguntza horiek matrikularen 100%erainokoak izan litezke, baldin eta Irungo euskaltegi homologatuetan baldin badabiltzan ikasleak euskara ikasten. Eta hemen daude ardatz honetan baita ere lanai langabentzako ikastaroak, mintza laguna, udagiro eta gu ere bertxotan bestelako egitasmoak. Laugarren ardatz nagusia erabilera eta elkar eraginarena da, esango dugu ardatzik zabalena dela, izan ere erabileraren erronka eremu askotara zabaltzen da, Irunen baita ere. Eta, ardatz honen helburu nagusiena, euskara eguneroko bizitzan eroso erabiltzeko babesguneak indartzea izango litzeke. Eta babesgune horiek Irunen zeintzuk izan litezken, adibidez, bat eta oso garrantzitsua da familiarena, ez? Familia bidezko transmisioa indartzea helburu badu onartu berri den plan honek. Baina baita ere, aisialdian, batez ere agian gazteekin edo kirolean ere gazteekin eragitea, hizkuntza paisaian eragitea, edabideak, ingurune digitalak, eta bar. Orduan hemen ardatz honetan kokatzen dira, nolabait entidadea handi xamarra dakaten programa garrantzitsu batzuk, izan kalean bai plana, familia hola, aurrak parkean, solas, Irunero aldizkaria, hizkuntza paisai euskalduntzeko diru laguntzak, eta zinema euskeraz aur gazte eta helduentzat. Aipatutako 4 ardatz dira nolabait nagusienak edo, esango genukenak, eta gero badaude beste 2 ardatz, nolabait planaren jarraipena bermatuko duten kudeaketaren mailakoak dianak. Lehenengoa ikerketari dagokiona da, eta hemen kokatzen da Irunen euskararen kale erabileraren ikerketa bera, eta komunikazioaren ardatzean berriz, plana gizarteratzeko eta irundarrei ezagutarazteko urtez urteko komunikazio estrategia bat diseinatzea edo aurre ikusten du planak berak. Eta, hori ardatzei dagokionean. Eta bukatzeko nire aldetik, aurrekontua zero pixkate, hitz pare bat, izan ere nolabait ekintza plan honek, onartu duten ekintza plan honek, konpromiso ekonomiko bat ere ekartzen du berarekin, ezta? Orduan, lehen Davidek ere aipatu du, badira programa batzuk, plana jasotzen ditunak, orain dela ja urte desientetatik martxan daudenak, ezta? Eta hor, batzuk gainea dia aurrekontuan ere pixu handi xamarra dutenak. Baino egin nahi izan da ahalegin bat, programa edo ekimen berri batzuei ere tokia egiteko. Orduan, gutxienez ekimen berri horiek martxan jartzeko baliabide edo partida minimo batzuk esleitu zaizkie, horrela daude jasota txostenean, baino helburua da urte bat amaitzen danean egiten dan ebaluaketan edo oinarrituta ikusten balin bada berriak dian programa horiek baliabide gehiago beharko dituztela, nolabait malgutasunez jokatzea edo.